eta gordearaziko duzula. Legeak horrela aginduta, zin da egitea. Ore bat da, toki ontatik, zuei agur egitea. Arrotasunik ez daukat baina, arrokeririk ez daukat baina, arrotasunez betea. Gaurtik aurrera izango bainaiz, Ordiziko alkatea. Ni bat gehiago besterik enaiz, hementxe dago taldea. Ta hau egitaz gertatu dadin, lan egin duen jendea. Askatasuna dugu helburu, ta herri honen bakea. Herritar danei ireki zaie, berriro ere atea. Makila hemen idaukat baina, zuena da agintea. Ia lurpera sartu ditugu, ezkutuak eta lantzak. Euskal Herriak argitu ditu, buruan zitun zalantzak. Hauteskundetan etorkizuna, aukeratu du balantzak. Erantzukizun handiarekin, hartu dizkiogu antzak. Gauza bat dira herritarrak ta, beste bat dira emaitzak. Horiek danak nahi genituzke, gaurtik aurrera hartu aintzat. Gure eskua zabalik dago, heldu nahi duen arentzat. Ez da erreza izango baina, saiatuko gera behintzat. Esarkada bat, bihotz-bihotzez, Ordiziko herriari. Ta batez ere, etxetik urrun, dauden ordiziarreri. Eskerrik asko, bide honetan, lagun ditudan deneri. Eta musu bat, nere etxeko, hirugarri bitxieri. Borondateak, kudeatzea, tokatzen zait orain neri. Gonbidapena egin nahi diet, hemen dauden besteri. Ta aurki gabe gelditu diren, sentsibilitateri. Danon artean egin dezagun, danon ordizia hori. Pasar un poquito más aquí debajo. Quietos, ¿eh? A ver. Más que nada.